hiltzen. Eta geroztik han bizi dira. Sakontasun magiko horretan. Non Juana Gorri txistulariak duen giltza bere txistuaren soinuaz aitzuloko sarrera zabaltzeko. Eta jo ere, aldian behin txistua jotzen du Juana Gorrik. Ilunabarra iritsiala gero eta biziago. Indartsuago. Urnietarrei gogoraraziz buruntzako erraietan bizi dela Urnietaren iraganaren zati bat. Muina eta mamia eman ziona gure herriari. Bizitzaren txinparta. Eta ez dira gutxi, ez horixe. Azkorteko eta buruntzazpiko belaze malkartxuetan, ekiren azken argizpiak gozatzen dituzten bitartean, Ilunabarraren isiltasun zaratatxuan, maiz, Juana Gorriren txistu soinuak entzun izan dituztenak. Bizkarrezurrean gora, zirrara eragiteraino.